Egunon denoi, Ramonek irtera puntua eman digu, bera bi tokitan batera egongo delako, eta ikusten dut, izlarien artean, bai Javi, bai Raquel badaudela, Juan Ezeiza ez dut ikusten, egunon, Raquel? Egunon, kaixo, ez dut ikusten Juan Ezeiza, gure gutarra da, kasu honetan, nik printzipioz, hiru ponentzi euskeraz daude, da Javi, zurea gaztelaniaz idatzita dauka izenburua, baina ez dakite euskeraz egingo duzu. Bale, ederto baten. Bueno, orduan, ez nekien euskeraz bietara egin behar genuen aurkezpena ere bai, edo nola egin, baina, bueno, printzipioz, suposatzen dugu, saio hau euskaraz egingo dugula, ezta? Haupa, Juan. Izlari baimena beharko dut. Bai, Juan Ezeiza, bai, Ramonek eman beharko dizu hori, aber nik aldudan hau egitea, la experiencia, Juan Ezeiza, convertir en presentador. Orain bai, ez da? Orain bai. Entzuten zait? Hombre, oso ondo. Eso, Josi, aspaldiko. Azitateko aspaldiko, horixe esateko neukan lenda biziko gauza, esan behar nuena da, pixka bat Montxek esan duen bezala, ez da, Montxek aipatu du, ez modelekin bakarrik, baina orokorrean teknologi berri deitzen diren hauekin aritu diren pertsonan, nik zuek danok ezagutu zaituztet, aspaldiko partez. Ez dakit 2007 edo 2008 edo 2010, baina joan zu, ja, historiko bat zara. Bai, pixka, baina. Adina aurrera egiten du, zorionez. Bai, osea, bizarra eta dana atera zaizu, Juan? Hori. Honetan. Oraindik ez naiz jubilatu, beste batzuk bezala, baina... Bueno, batzuk jubilatzen dira aldutenean, baina tira. Lehen da bizi, gure arteko aurkezpen txikitxo bat egin beharko nuke, baina ikusten dut ja momentu honetan 32 partaide daudela, asko ere ezagunak dira, eta, asko eskarmentu handiko pertsonak teknologi mundu honetan, baina ikusten dut denok harrapatu gaitu pandemia edo ditxosozko egoera honek, ez da, konprometitu gaitu, bai bizitzera, baina baita ere irakastera eta ikasteko beste modu batzuk bilatzera, ez da. Orduan nik uste dut, zuek gaur errotekatu nahi dituzuen esperientziak bide hori ulertzen, bide hori hobeto adaptatzen eta bide horretan gure langintzarako edo momentan zuen irakasteko langintza horretan pista berriak ematen. Ondo bat deritzozue, nik egingo dudan izango da, zuetariko bakoitzari aurkezpen labur bat egin, gero dokumentuen artean topatuko dute zuen informazio gehiago, behar badute edo nahi badute zuotaz gehiago jakin, eta besterik gabe, Juan, nik zutaz esatera nindona zen, aspaldi ezagutzen garela, aspaldi ikusi zaitut zu Moodle gehienetan, eta jarri dut ere esteka bat, eta norbaitek ikusi nahi badu ez bakarrik ikastetxetik kanpo, baizik eta ikastetxen ere zuk zenbat gauza egiten dituzun, bakarrik azken aldian 18 bat artikulu eta 18 bat ekarpen ikusi ditut zure liceo barruan egin dituzunak. Jarri dut esteka hor, eta esanez gaur zure gaia izango dela pandemia garaian ikasle berrien matrikulazio eta familien harrera prozesuak nola egin dituzuen Moodle erabiliz, konta iguzu mesedez zuen liceoko esperientzia. Eskerrik asko eta aurrera. Oso ondo, eskerrik asko, Josi. Nik pantalla printzipalean sartzeko zer egin behar dut?
Bazaude, nik ikusten zaitu ja pantalla handian, eta uste dut aurkezpena edo zerbait jarri behar baduzu, ja zure eskuetan dagoela. Oso ondo. Bale, baskerrik asko Josi, beti plazera handia zurekin, eta beste lagunekin Raquel, Amaiarekin zea topo egitea, holako zea topaketetan, bai, 2007 urtean lehenengo Moodle Mutu Euskadin horri izan nintzen, eta hortik aurrera elkar ikusi izan dugu, bai. Bueno, orain esperientzia xume bat erakutsiko dut, baina nire ustez oso ondo erakusten duena Moodleen posibilitate anitzak, ezta? Ze hau ez da gauza pedagogikoa, baizik eta pandemia hasieran topatu genuen arazotxo bat, eta Moodleen bidez nola konpondu dugun. Orduan, pantalla partekatuko dut. A ber, asmatzen dudan. Juan, eta nahi baduzu, badakigu buru argia zarela, baina justu argi bat daukazu horre bekoki gainean, bajatu ezazu kamera pixkatxo, bueno, edo behin partekatut horixe, asko sobeto. Aurrera zure aurkezpen. Kamera, sare application. Printzipioz Juan, 10-12 minutu dauzkazu, oraintxe bertan hasten naiz kontatzen, abisatuko dizut. Bale. Bueno, pantalla osoa, hemen nago. Ederki. Bale, ikusten da, aurkezpena? Bai, ondo ikusten da, aurrera. Bueno, orduan esan dudan, pandemia garaian, familia berrien, ikasle berrien matrikulazioa, nola egin genezaken, hori da planteatu genuena, ze presentzialtasun handia eskatzen duen prozesua da. Orduan, bueno, denik eta behin, gure ikastola aurkeztea, ja 52 urteko ikastola da, gurasoen kooperatiba, Donostian dago, Aieta auzoan, eta ikaslea dauzkagu 2 urtetik 18 da. Hau da, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza DBH eta batxilergoa. 2 lerro dauzkagu, 2 gela mailako, ia 900 ikasle, 60 langile, eta 2005 urteaz geroztik, Moodleekin lanean ari gara. Bueno, orduan zein zan arazoa. Pandemia baino lehenago, ikasle berria matrikulatzeko, familiek noski hitzordua eskatu behar zuten, zuzendariarekin edo zuzendaritza taldearekin hitz egiteko, bertan hezkuntza proiektua azaldu behar zaie, eraikina bizitatu, inprimaki batzuk bete behar dituzte, datuen babeserako dokumentazioa, inkestak betetzea, zergatik etorri diren ikastolara, espektatiba dauzkaten, bezeroen iritzia jakiteko, eta azkenik matrikula formalizatzen zen, orduan prozesu luzea. Eta olako fluxu diagrama batean ikusten denez, familiek egin beharrekoa goian dagoela, zuzendariak egin beharrekoa behian, eta hasi ginen analizatzen eta ikusi genuen, dena etzela egin behar ere online, ze beti behar da aurrez aurreko gozotasuna edo elkar ikustea eta hitz egitea. Eta orduan, hor gorriz dauden puntuak aurrez aurre egin behar dira nahita ez, eta pentsatu genuen beste guztiak berdez daudenak virtualizatu zitezkela. Hori nola egin genuen? Bueno, lehenik eta behin, bizita virtual gidatu bat antolatu genuen. Gero ikusiko dugu nola egin dugun teknikoki Moodleen. Hezkuntza proiektua bideoen bidez azalduko genuke eta bertan txertatu. Matrikula inprimakiak orain paperean erabiltzen ditugunak, digitalizatuko genituzke, baita izena emateko dokumentazioa eta kuotak eta hori dena ere ikastaro berean sartuko genuke, ikastaro formatua izango duelako, nahiz eta benetako ikastaroa ez izan. Zalantzak bideratzeko modua sortu behar genuen, inkestak digitalki egiteko modua ere, eta azkenik aurrez aurreko bilera labur bat eskaini, zalantzak argitzeko eta jasotako informazio hori guztia bideratzeko eta matrikula formalizatzeko. Bizita virtual gidatua, hor ikusten duzu ezkerraldean, Moodleen ikastaro baten itxura dauka, eta hor sortu genituen 7 eremu 10 bideorekin. Berez 20 bideo dira, bikoiztuta da euskeraz eta erderaz, 10 bideo. Gauza horiekin guztiekin. Ja, aprobetsatu genuen ez bakarrik bizitan matrikula egitean azaltzen genuen azaltzeko, baizik eta gauza gehiago sartzeko, eta hori izateko dokumentazio hori guztia ondo bilduta. Ikastolaren aurkezpena, jatorria, autu pedagogikoa, hizkuntzak,
batxilergoa ere, ze ikasle batzuk ez datoz guztia 2 urtekin, batzuk ere datoz bakarri batxilergoa itea, eta modalitateak, eta beste ezaugarriak esplikatu hartzaizkie, bai? Bueno, gero ikastar hori irekita dago, eta edonor sartu daiteke, librea da, publikoa da. Baina bertan atal pribatu batzuk jarri ditugu. Orduan, familiei pasaitza ematen zaie, ja matrikula egin nahi dutenean, azaltzen dutenean, ja informazioa jasota gero bai, matrikula egin nahi dugu, pasaitza ematen zaie, eta orduan, bideo bloke bakoitzean agertzen da, hemen ohartxo hau, esanez, bideoan zerbait, bideoak zalan sortzen badizu, edo horren inguruan zerbait jakin nahi badezu, gero bukaeran inkesta bat aurkituko dezu, eta zure kezka edo zalantzaiek bertan azaldu eta zuzendariarekin bilera pribatuan argituko zaizkizu. Eta 7 eremu horiez gain, pasaitza izan da, beste 3 eremu agertzen dira. Inkestak betetzeko eremua, inprimakiak ere betetzeko eremua, eta izena emateko eta kuotak kuotak azaltzen dituen beste eremu bat. Ikusten baldin nauzu eskua altxatzen edo gauzak egiten, ikasgela batean nago, eta noizean hemen argia itzaltzen da mugimendurik ez dagolak. Orduan ez naiz taxi bat deitzen edo. Bueno, jarraitzen dut. Ondo zoaz, Juan, oso ondo zoaz, aurrera. Bale, askerrik asko. Azkenik, elkarrizketa pertsonala egiten da zuzendariarekin, elkarrizketa hori laburra da, zer ordurako ja familiak informazioa jaso du, inprimakiak online bete dituztenez ikastolan inprimatzen ditugu eta familiak sinatzen ditu, ja zalantza guztia zuzendaria jaso ditu eta ja prestatzen ditu erantzunak bilera hortarako, eta dokumentazioa, eskatu zaien dokumentazioa familia liburua edo argazkiak eta bar, ja familia dator bilerara dokumentu horiekin guztiekin, eta tramiteak oso azkar betetzen dira. Nola egin dugun diseinua? Berehala sartuko gara ikastaroan, baina bisitari irekitako Moodle ikastaroa da, pasaitzik gabekoa, edo nor sartu daiteke. Bideo asko direnez eta scroll down edo amaigabe hori ebitatzeko, instalatu dugu gai tolesgarrien formatua. Ikusiko dugu nolakoa den, baina oso erosoa bideoak ikusteko. Gero ikastaro beraren eremu pribatuak daude, bai familia berrientzat, bai anai arrebak matrikulatu nahi dituzten familientzat. Orduan, bakoitzak ikusiko du komeni zaiona. Eta Moodleen inkestak erabili ditugu, feedback moduloarenak, ezagutuko duzuena guztiok, bideoak ez ditugu YouTubeen jarri, baizik eta peer-tuben. Horrela 2 gauza lortu ditugu, pribatutasunaren babesa eta publizitaterik ez egotea bideo horietan. Eta inprimakiekin berdin ez ditugu erabili Googleena, baizik eta Framaforms, inprimaki frantsesa, guztiz libreak, publizitaterik gabekoak, eta gaina oso formato txukuna dutenak. Bizita virtual gidatura sartzeko, badago elbide bat irekia, eta gero gure webgunean ere badaukagu esteka bat. Bueno, hau da ikastaroa. Bueno, hau da ikastaroa, ikusten duzu, bideo bat, adibidez, aurkezpena euskeraz, bideoa kargatzen da, aurkezpena erderaz, eta hau da gai tolesgarrien formatua, orduan, atal bakoitzean, 2 bideo daude, euskeraz eta erderaz. Modu hau nahiago izan dugu, ze igual ikastaro bat egin euskeraz eta beste bat erderaz, batzutan gurasoek naiz eta euskaldunak izan, nabigatzailea erderaz baldin badaukate, ikusiko zuten erderaz. Orduan, nahiago izan dugu dena jartzea horrela, ezta? 2 hizkuntzak ikastaro berean. Eta, orain sartuko naiz, minutu bat eta bukatzen dut, sartuko naiz Lasai, pare bat gelditzen zaizkizu gutxien, Juan, eta inkluso laube bai. Bale. Baina, administradore gisa sartu naiz dena ikusi alizateko, ez? Baina konturatuko zarete, orain eremu bat irekitzean, gai bat irekitzean, hemen behian agertzen dela, esan dudan abisua, eta eskuragarria da, mugatu eskuragarritasuna funtzioa aktibatuta Moodleen, gurasoek ikusi behar badute abisua hau ikusiko dute. Eta gero,
hiru eremu berri agertzen dira, inkestak, inprimakiegak eta izen ematea eta kuotak. Orduan, inkestetan dauzkagu bi inkesta, ze familia berriek inkesta bat bete behar dute, eta anaia arrebak matrikulatze dituzten familia beste inkesta bat, zeia ikastola ezagutzen dute, bai? Eta inprimakiak, esan dudan bezala, hau diafragma fons inprimakiak, bat irekiko dut, usteko, kargatzen duen. Vale. Orduan, inprimakian familia betetzen du, eta oso erosoa dira, ze inprimatzeko momentuan impresoran, itxura oso ona daukate, eta behin beteta dagoenean ikastolan inprimatu, familiak sinatzen ditu bileran, eta kito, bai? Eta azken eremu pribatua esan dezagun, hau da, hemen ze dokumento ekarri behar dituzten, zeintzu diren gure kuotak, datuen babeserako dokumentoak, eta bar, bai? Bueno, hau izango litzateke. Eta azkenik komentatzea, familia berriak oso pozik egon direla sistema honekin, zuzendaritza taldean ere bideoak prestatzearen esfortzua egin da gero, ikusi dute emankorra izan dela eta horregatik pandemiaren ondoren ere prozedura mantenduko dugu. Ez dakite pixka bat aldatuko den edo, baina orokorrean prozedura mantentzen da. Eta hori da dena. Nahiko azkar egin dudala uste dut, eta denbora dago, galderetarako edo nahi duzenarako, esperientzia sumea dago. 10 minutu justu, ez gaude estu, hasiera baten pentsatu dugu lau ponenten aurkezpenak egitea, eta gero denbora izatea, elkarrizketa, galderak eta abarra izateko. Eman dezakegu, minutu bat norbaitek txatean azaldu nahi badu oso gauza konkretua edo oso galdera konkretua, baina bestela apunta itzazue edo bota itzazue txatean, eta apuntatzen joango gara bukaeran erantzuteko, bale? Ematen ditugu beste 5 segundo, inork ez du ezer galdetzen txatean. Orduen, pasatzen gara bigarren ponentearekin, Joan? Ondo deritzozu? Oso ondo. Vale, eskerrik asko benetan, Javier Portillo Berasaluze da gure urrengo ponentea. Ez dakit nik eman dezakedan jarri dezaket hor, pantalla handian. Javi, zu baduzu, ederto, orain bazaude. Ederto, Javi, oker espanago, zuta bio gara talde honetako gutxien ezagutzen garenak, baina nik ikusi dudanagatik zu telekomunikazio ingeniaria zara, eta Bilboko ingenieritza eskolako irakaslea izan zara ere, bai, ez da? Magisteritzara etorri baino lehen, edo, bueno, orain hezkuntza fakultatea deitzen den honetara etorri baino lehen, ez da? Orduen, bueno, nik uste dut zure esperientzia handia dela bai arlo tekniko batean, eta momentu honetan zure ezagutza teknika guzti horiek automatika saileko kidea izan zinen, ez da, oker ez banago, eta momentu honetan didaktika eta eskola antolakuntza departamentuan zaude hezkuntza fakultatean, ez da? Beste merito askoren artean, Urtza Garai ere lankide duzu, ez da? Eta horrek ere puntu asko ematen dizkizu. Eta gaurko gaia nik erderaz neukan mapa de uso de las plataformas educativas en la comunidad autónoma del País Vasco. Durante esta pandemia que nos ha asolado a todos. Ondo baderitzozu, jarri zure aurkezpena, zaiguzu nola esaten den mapa de uso de las plataformas educativas euskaraz, eta aurrera, Javier. Oso ondo, mila esker Josi eta mila esker aukera hau emoteagatik Moodle Mood event honen antolatzailei. Hain garrantzitsua den olako eventuak Moodle eta azken finean esperientziak komunikatzeko, zabaltzeko, ezagutzeko Joanek egin duen bezala. Eta, bueno, bai, hasiera batean uste nuen gazteraz izango zala eta azkenean euskaraz prestatu dut aurkezpena. Bueno, ez dut itzuli zehatz-mehatz hasierako izenburua eta pizka bat moldatu egin dut.
eta izenburua da hezkuntza plataformen erabileraren mapa, zer erabiltzen dugu irakasleok Euskadin irakasteko. Nolabait, hemengo aurkezpena da WebLearner ikerketa taldearen emaitza bat, eta WebLearner ikerketa taldean gaude disiplina anitzeko partaideak, gaude ingenieriak, pedagogoak eta filologoak, eta uste dugu hori oso garrantzitsua dela, gai honi heltzeko, hau da irakaskuntza eta teknologia elkartzeko. Modu berean, bi gai hauek uztartzeko sortu genuen master bat, MUTAE, Máster Universitario en Tecnología, Aprendizaje y Educación, eta horretan klase emoten ditugu gure taldekide gehienik. Baina, bueno, harira, kasu honetan, zer ekarri dugu Moodle eventu honetara? Saiatu gara erantzuten pizka bat, zer suposatu duen pandemiak hezkuntzan gurean, hau da Euskadin. Eta orokorrean, argi daukagu denok arazo globala izan dela eta izaten ari dela, eta ikastetxeak, suposatu den lehenengo gauza izan zen, ikastetxeak berehala ixteko beharra. Eragina munduko ikasleen 90% izan zuen, UNESCO-ren arabera, eta beraz, egoera globala da, eta mundu guztian eragin behar izan duguna, eta eragin izaten ari garena. Horrela, larrialdienetan egiten ditugun gauzak ez dira normalean egunero egiten ditugun gauza bezalakoak, eta gertatu izan dena da irakasle guztiok bultzatuta izan gara plataforma digitalak edo beste baliabide batzuk erabiltzera egoera honi aurre egiteko. Horregatik, testu zientifiko batzuetan aipatzen da larrialdetarako urruneko irakaskuntza. Hau da, pandemia garaian egin duguna izan da larrialdietarako urruneko irakaskuntza. Ez da izan ondo planifikatuta, eredu konkretu bat jarraituz, nola erabili behar den teknologia eta teknologia digitalak irakaskuntza, ikaskuntza prozesuan. Nire ustez garrantzitsua da hori bereiztea. Zer bestela, pentsatu egin dezake jendeak, pandemian egin dena dela teknologiarekin egin ahal den guztia, eta modu horretan egin behar dela, eta hau ez da egia. Benetan planifikatuta baldin badago eta ez improvisatua gauzak hobeto egin daitezke, pandemian egin duguna baino. Beste erronka bat izan dugu, ikastetxeak berriro zabaldu egin dira, baina jarraitu egiten dugu pandemia garaian, eta horregatik egokitu behar izan dugu eskola, bueltatxe honetara, non gauzak oraindik ez dira normalak. Hor ere badaukagu beste fase bat, non teknologia ere papera bat izan daiteke, baina modu egoki batean. Eta holan gainetik esan behar da beste arazo bat azaleratu dela edo azpimarratu behar dela, eta da digitalizazioak dakarren arrakala. Mota askotako arrakalak, generokoa, adinekoa, egoera sozioekonomikoari buruzkoa, eta horri buruz argitalpen batzuk egin ditugu, eta beste zientifiko batzuk idatzi dituzte hori buruz. Baina, ebentu honetara ekartzen dudana da, egin dugun bi ikerketaren zati txiki bat. Lehenengo ikerketa adiera zuen izena. Eta adieraz azterlan honetan, zergatik egin genuen, adierazi nahi genuelako irakasleen esperientzia konfinamenduko ikaskuntza prozesuei dagokienez. Hau da, galdetu nahi izan genion irakasle guztiari nola bizi zuen konfinamenduko esperientzia. Ze lan sama izan zuen, ze emozioak sentitu zituen, nolako izan zen esperientzia tresna digitalak erabiltzeko orduan, eta hori izan ikasketa honen lehenengo helburu bat. Jasotako datuekin aztertu nahi genuen,
irakasleriaren lankarga, emozioak, euren konpetentzia digitala nolakoa izan den pandemia garaian, eta arrakalak ere. Lehen esan duan moduan, genero arrakalak, adina arrakalak, eta egoera sozioekonomikoei buruzko arrakalak. Eta azken finean, edozein ikerketak eduki beharko luke transferentzia fase bat, eta transferentzia fasean gure asmoa zen emaitzak erabiltzea, gure asmoa zen, eta gure asmoa da, emaitzak erabiltzea prestakuntza hobetzeko, edo behintzat aholkuak emoteko, eta egokitzapenak egiteko. Baitan, nolabait, ebaluazio bat egin nahi dugu. Bueno, proiektu hau, edo ikerketa hau, oraindik martxan dago, galdetegiak egin ziren pasaren urtean, hain zuzen ere, konfinamendu garaian, baina, aztertu egin dira datu horiek, argitalpen batzuk, artikulu batzuk argitaratu dira, eta oraindik beste batzuk atera behar ditugu. Nola egin genuen ikerketaren lehenengo fase hau, metodologia eta lagina, 5 puntuko Likert eskala motako galderak eginez, galdera irekiak ere, beraz, ikerketa bai kuantitatiboa, bai kualitatiboa izan zen, eta 3 bloketan bananduta galderak. Emozioi buruz galdetzeko, lankarrari buruz galdetzeko, eta konpetentzia digitalari buruz galdetzeko. Gehien bat, galdetegia egin genuen Euskadiko Autonomia Elkargoan eta Nafarroan, baina baita Dominikar Errepublikan, Venezuelan, Txilen eta Argentinan. Eta 5.800 irakasle erantzun zuten galdetegia. Horien gehienak hemen Euskal Herrian, gero aipatuko dudan moduan. Eta ikerketa handi horren zati bat da plataformaren erabilera. Eta zati hori da, lotura gehien daukana gure Moodle eventu honekin. Horregatik, zentratuko naiz apurtxoek horretaz hitz egiteko. Plataformen erabilera debatea ez da berria, polemikoa da, eta gure ustez ikerketa gehiago behar dugu hobeto analizatzeko zein den plataformen erabilera eta nondik jo beharko genduke. Javi, oso ondo zoaz eta momentu honetan gutxi gora aurkezpenaren erdira heldu zara. Denboraz ondo zabiltza eta segi horrela, baina eduki kontuan denbora mugatu da daukazu. Aurrera! Josi, mila esker, justo 6 diapositiba geratzen zaizkit, beraz, gehiago liatzen zebanaz, ondo noa. Lasai zen. Oso ondo. Beraz, aurkezpen honen helburu espezifikoak edo ikerketaren zati baten helburuak izango lirateke, konfinamendu garaian hezkuntza plataformen erabilera maila zein izan den aztertzea, horregatik lagina handia izateak lagundu egiten du argazki ona ateatzeko horren harira. Irakasleek plataformen erabileran duten prestakuntza maila aztertzea, hau da, zein neurrian prestatuta zegoen irakasleria plataforma horiek erabiltzeko konfinamenduan, ze azken finean, lehen esan duan moduan, emaitzak erabil daitezke prestakuntza hori hobetzeko. Baita plataformen erabilerak irakaskuntzarako konpetentzia digitalaren garapenean eraginik duen aztertzea, pixka bat, zein plataforma erabiltzen dugun eta zein nolako konpetentzia digitalak izaten ditugun edo garatzen ditugun, bi aldagaioen arteko erlazioa ikertu gura genuen. Eta bata hezkuntza plataforma bat erabiltzearen onurak aztertzea. Orduan, galdera horiek gure datuen arabera badute erantzunaren bat. Lehen aipatu dut lagina osoa beste lurralde batzuetan izandakoa, baina taula honetan bakarrik aurkezten dira gure komunitate autonomoan eta Nafarroan izandako erantzunak. Hau da, 4.500 irakaslek erantzun zuen galdetegia eta lehenengo datu bat izan daiteke, lehenengo zutabea, pizka bat aztertu ezkero, ikus dezakegu 15% ez du bat ere plataformarik erabiltzen, ez zuen bat ere plataformarik erabiltzen. Eta horrek, gero ikusiko dugun moduan, dakarrena da, noski, ez daude horren prestatuta, olako egoera
bati aurre egiteko. Beste datu bat izan daiteke, Google eta Microsoft artean badaukate erdia baino gehiago. Hau da, Euskal Herriko irakasleen erdiak baino gehiago, plataforma propietarioak erabili izan dituzte eta erabiltzen dituzte normalean. Beste datu bat da Moodle aldiz 12% erabiltzen duela. Bueno, esan behar da, gure ikerketa honetan parte hartu zuten maila guztietako irakasleek aurre hezkuntzatik unibertsitatera. Gero, artikulu ezberdinak egiten ari gara, ikasketa maila bakoitzean ataratako datuekin, baina hemen bakarrik ekarri ditut datu orokorrak. Eta bigarren zutabeari begira, IKD edo irakasteko konpetentzia digitalari buruz, galdera batzuk zeuden eta galdera horien, emaitza horien batez bestekoa, hau da, zutabe honetan zenbaki altuak esan gura du irakasleek uste dutela irakasteko konpetentzia digitala altua daukatela, eta ordun ikusi aldugu adibidez, konpetentzia digital hori oso antzekoa dela Moodle eta Google kasuetan. Azken finean ikusten dugun bezala, Googleek badauka portzentai handiagoa Microsoft baino, eta debate horretan, Moodle edo Google zer erabili behar du ikastetxe batek, hemen esan daiteke, alde honetatik, aldibidez, edo ikuspuntu honetatik behintzat, irakasleek daukan, edo irakasleek pentsatzen duen daukan konpetentzia digitala oso antzekoa da bi kasuetan eta pixka bat altuago Moodle plataforma erabiltzen duten artean. Nik uste dut datu hori adierazgarri izan daitekela. Noski, konpetentzia digitala askoz bajuagoa da, bat ere plataformarik erabiltzen ez danean ikastetxean. Eskertzen dizu jartzen duzun interesata eta oparotasuna, baina ahal izango zenuke 4 minututan bukatu, 4 gardenki gehiago dauzkazu, 4 gai berri, eta beste 2 ponente dauzkagu. Venga, animo eta laster arte. Oso ondo. Bueno, pues orain harrinago ibiliko naz. Erabilera mailari dagokionean, baloratu ze alde bat egonda, eta gehiago baloratzen da plataformaren erabilera pandemia eta gero, lehenago baino. Beraz hau aukera bat izan daiteke edo horrela ikus daiteke. Gero formazioari dagokionean, formazioa pandemia baino lehenago gertatu zanean, emaitzak hobeagoak dira. Formakuntza bat egon da larrialdiko egoeran eta bere eragina pobreagoa izan da formazioa lehenago egoten danean baino. Azken finean, plataforma erabiltzen ez dutena gaitasun digital bajuagoa daukate, konpetentzia digital ona daukatenean sentitu duten lankarga txikiagoa da, emozio negatiboak txikiagoak eta emozio positiboak handiagoak. Eta konpetentzia digitalak bat egiten du ikasleen online errendimendu onarekin, aurretiko prestakuntzarekin eta plataforma erabiltzearekin. Eta nolabait ikusten da, konpetentzia digitala oso altua denean, irakasleek zabaldu egiten dute espektrua eta ez plataforma bakar bat, baizik eta kapazak dira tresna ezberdinak erabiltzeko gauza konkretuetarako. Beraz, ondorio nagusia bezala, normala den aldetik ikastetxe baten ikasleek eta irakasleek hezkuntza plataforma zehatz bat modu naturalean erabiltzen dutenean, konfiantza gehiago dute tresna digitalean eta hobeto moldatu dira larrialdiko urrutiko irakaskuntzan. Baina plataforma ezberdinetako erabiltzaileen artean, konpetentzia digitalen aldea ez da esanguratsua, ez dira asko hobeak Moodle erabiltzeagatik edo Google erabiltzeagatik. Horregatik, hau esango nuke, beraz, beste irizpide batzuk jokoan sartu behar dira edo sartu ahal dira plataforma bat aukeratzeko. Adibidez, agian balore etikoak, aniztasuna, komunitatea, parte hartzea, edo burujabetza edo subiranatasuna datuen aldetik, ekonomiaren aldetik, hizkuntza eta algoritmoen aldetik. Nik uste dut hau emaitza interesgarra izan daiteke evento honetarako, azken finean konpetentzia digitalaren aldean Moodle beste guztiak bezain ona da edo hobea, eta beste kontuan hartzen baldin badira erabaki bat hartzeko, posiblea da. Eta ja bukatu ingo dut, bibliografia, erabili dudan bibliografiaren aipamenekin.
Barkatu luzatu baldin manaz, Josi. Ez, Javi, eskerrik asko, nik uste dut oso interesgarri izan dela, egin duzuen lana oso ondo justifikatuta dago, eta uste dut jendeak eskertuko duela eman dituzun azalpenak. Hemen, miren berazatei galdatzen du, hau argitaratuta daukazue, edo hala egiteko asmoa duzue, Javier? Miren berazatei egiten duen galdera, erantzun dezakezu, puntuala delako. Bai, argitaratu egin dugu artikulu pare bat arrakalak adieraziz, egiten ari gara beste artikulu pare bat maila ezberdinetan atera ditugun datuak aztertzen eta ez orokorrean, eta beste pare bat konparatuz gurea eta beste lurraldeetan ataratako datuak. Beraz, hor gaude prozesuan. Gauza batzuk bai, eta horien artean hemen daukazue bat adibidez, bat eta bi, hemen badaude bi, eta beste batzuk bidean. Beraz, interesatuta dagoena nirekin kontaktuan jarri eta datuak edo gauzak pasatuko dizkiot. Miren eta besteok, eskertzen du Mirenek, Amaiak ere ados dagoela esaten du, eta, bueno, ondo baderitzuzu, Javi, nik berriro eskertzen dizute egin duzun alegina eta jarri duzun energia, eta ondo baderitzuzu orain pasu emango diogu Rakeleri, Rakel Gamitori. Venga, Rakel, azaltzen zaren momentu honetan, Rakel, Javiren ordez, hementxe zaude, poste nahi zuik usteagatik. Virtualtasun honek daukan gauzarik onena da, maskarillarik ez dugula erabili behar, eta gutxienez irribarrea eta nola hitz egiten dugun ikusi dezakegula, ezta? Bueno, Rakel ere da beste inkombustible bat, nik uste dute gaurko... Bai. Programan agertzen da nire komunikazioa eta nire izena eta ostean Amaiarena eta batera arituko gara. Egin dugu bi komunikazioak fusionatu eta batera arituko gara. Bueno, orduen bi baten prezioan eta zelako bi, mekatxiz lamar. Nik egia esan, gauza asko esan ditzaket bai Rakeli buruz eta bai Amaiari buruz, baina, bueno, ja bikote de hecho honetan, nik ikusi zaituztet urteetan zehar nola evoluzionatu duzuen eta nola hasi zareten biak, ez da, asko hasi zaretelako, eta gazteak izan arren biak, bakoitza bere adinarekin, ez da, nik uste dut ibilaldi luzea egin duzuela, eta ezin dut asmatu hemendik horrea zer egin duzuen. Zu momentu honetan UPV EHUko irakaslea zara, eta Amaia gaur egun Mondragon Unibertsitatean dago, baina hau baino lehenago, toki askotak ibilita, jarriko ditut hor orain zuen esteka batzuk nahi duena gehiago jakiteko, eta besterik gabe ematen dizut hitza. Zure gaurko gaia da hezkuntzan zer da online aritzea, eta Amaiarena, eta hola ez dut berriro aurkeztu behar, online komunikazio eraginkorraren mitoa, errealitate bihurtzeko gako praktiko batzuk. Ia, aurrera egiten duzuen, Amaia, zuena da hitza, eta zuena da, biok batera zemango dizkizuet, 21 minutu, aurrera, nahi duzuenean. Apuntetxo bat, Rakelek eta biok urtebeteko aldea daukagu, Josi? Mekatxiz gamar, dani konturatu gabe. Nire aldean bat baino gehiago. Bueno, gutxi batzuk. Hala, Rakel, emun. A ver, listo. Ikusten da, ez? Aurkezpena. Bai. Ondo ikusten da. Aurrera bikote. Vale. Bueno, egunon guztioi, Josik esan bezala, Amaia Arroyo eta Rakel Gamito gara, eta, nahi gabe eman dio. Eta, bueno, programan gure komunikazioak banatuta agertzen diren arren, batera arituko gara. Alde batetik online hezkuntzaren alderdi teorikoak azalduko ditugu, eta bestetik, hori nola modu eraginkorrean praktikara eraman daiteken, eta horretarako esperientzia bat kontatuko dugu adibide bezala. Adibide, aukera baldin badago, posiblea baldin bada eredu bezala. Horretarako,
lehen da bizi komunikazioa kokatuko dugu, bai, ziur nago testu inguru hori azaltzerakoan, pixkate aurretik azaldu dena eta deno dakiguna errepikatuko dugu, baina kokatu behar da. Ostean, online irakaskuntzaren zein komunikazio digitalaren ezaugarriak zerrendatuko ditugu, praktika baloratzerakoan, teoria kontuan izan behar dugulako, jarraian, Amaia eta biok, bikote bezala, Josik esan duen bezala, UEUk online ematen duen master bateko ikaslei eskainitako mintegi baten esperientzia deskribatuko dugu, eta, mintegi horrek balorazio positiboa jaso zuen, eta horren arrakastaren arrazoiak ere azalduko ditugu. Eta amaitzeko, zuen txanda, gu presegundu garelako zuen zalantzak argitzeko edo zuekin batera hausnartzeko. Testu inguruari dagokionez, komunikazioa pixkat kokatzeko, 2020 urteko martxoan alarma egoera ezarri zen eta hezkuntza zentroak itxi ziren. Eta itxita mantendu ziren ikasturte amaierara arte. Momentu horretan baliabide digitalak izan ziren ikasturteari erantzuteko modu bakarra. Aurtengo ikasturtean ere agertoki aldakor batean murgilduta egon gara. Danak dakigun bezala, gelak aldatu dira, ispilu gelak agertu dira, ikasle batzuk etxean, konfinatuta, beste batzuk aurrez aurre, kaosa. Eta horretan, oraingoan ere, online espazioak beharrezkoak izan dira. Eta orain, Tizkarrek esan duen bezala, hausnartzeko momentua da. Aurretik egin duguna edo bizi duguna mahai gainean jartzeko momentua da, eta horrekin batera, hausnarketa horrekin batera, egindakoa eta etorkizuneko erronkak barneratzeko eta ikasteko. Galdera da, eta komunikazioen abiapuntua. Online ikaskuntzarako prest gaude, askotan Tizkarrek eta aurreko komunikazioetan ere komentatu dena, prest gaude horretarako ondo ezagutzen eta erabiltzen ditugu virtualitate pedagogiko hau, ezagutzen ditugu ezaugarriak eta ondo moldatzen gara. Horretarako, agian lehenengo pausoa da online irakaskuntza zer den deskribatzea. Eta adituek diote, online irakaskuntza internet bidez gauzatzen den eta ondorioz aurrez aurre egotea eskatzen ez duen hezkuntza jarduera dela. Hala ere, beharrezkoa da definizio horretan sakontzea, eta hezkuntza jarduera mota jakin horren berezko ezaugarriak zerrendatzea. Alde batetik, online irakaskuntzaren gako edo oinarrietako bat izan behar da testu inguru sozial bati lotutako gaitasunen garapena. Gure irakaskuntza jarduera egon behar da horretara bideratuta, gaitasunen garapenera. Horretarako ezinbestekoa da ikaslea protagonista izatea. Ez bakarrik konektatuta dagoen izen abizen bat, baizik eta protagonista, parte hartzailea izatea. Eta esperientziak taldean partekatzea. Ikaslea taldearen parte ere izatea. Hau da, interakzioa, elkarrizketa eta lankidetza online irakaskuntzaren funtsezko osagaiak dira. Eta horien bitartez gertutasuna erakutsi behar da. Eta ez dakit nik azken urtean hori bermatzea lortu dugu. Ez dakit oso urruti egotearen sentsazioa izan da nagusi, nire ustez.
azken finean, kontuan izan behar duguna da, online aritzen bagara ere, gure helburua pertsonak direla, bai? Pertsonak heztea. Eta ondorioz komunikazio didaktikoa eta baita komunikazio soziala beharrezkoak dira. Bai, nire txanda, ez da? Egunon. Aurrera baina. Ez dutela ezagun, egunon. Bueno, plazer bat, eskerrik asko aukera mategatik hemen egoteko. Rakelek esaten dagoenan arira, azkenean, irakaskuntza, online irakaskuntzari buruz hitz egin behar dugu noski, baina ulertzen badugu irakaskuntza, irakaskuntza ikaskuntza prozesu guztien atzean komunikazioa dagoela, testuinguru digital edo ingurune virtual hauetan hitz egin behar dugu komunikazio digitalaz. Azkenean da, pixkat joko eremua definitzea eta ikustea bertan, zeintzu diran bakoitzak eskuragarri ditugun edo, eskuragarri baino bete beharko ginukeen arau horiek, ez? Orduan, lehenengo eta behin definizio bat egiteagatik komunikazio digitala definituko genuke, ingurune digitaletan gertatzen den elkarrekintza bezala, ez? Azkenean, teknologia digitala bihurtzen da bitartekari bakarra komunikazioa gertatzeko. Orduan, bitartekaritza hori gertatzen denean, badira, aurrez aurrekoarekin alderatuta, ezaugarri berezi batzuk. Eta ezaugarri horiek kontuan hartu behar dira, benetako online irakaskuntza, Rakelek aipatutako online irakaskuntza hori bermatu ahal izateko, berak, marraztu den prisma horretatik, ez? Orduan, guazen ikustera pixkat zeintzu diran komunikazio horien ezaugarriak. Gutxi dira, asko izan daitezke, baina gutxira ekarri ditugu fokalizatzeko, ez? Azkenean, arreta jartzeko non eragin behar dugun. Rakelek aipatu du interakzioa, elkarrekintza, ez? Orduan, azkenean pertsona jartzea guztiaren gainetik eta ez gailua, askotan ahaztu egiten zaigu, ez? Ez tresnetan, Zoom, Jitsi, Meet, bestea, ez, guazen pentsatzera pertsonetan. Orduan, interakzio hori bermatzea, ez? Hori da lortu beharrekoa eta komunikazio digitalaren ezaugarri garrantzitsuena hori da. Interakzioa egon behar dela, bai? Pertsonen arteko harremana. Beste ezaugarri bat kolaborazioa izango litzateke. Beti ez da bermatzen ez, ikusi dugunagatik, baina pertsonen arteko ez bakarrik harremana, ez bakarrik interakzioa, baizik eta elkarlana. Zerbait egin behar dugu elkarrekin. Rakelek komentatzen zuen, konpetentzietan oinarritutako ikaskuntza bat bideratu behar dugu online irakaskuntzan. Konpetentzia horiek modu sozialean garatzeko elkarlana bideratu behar dugu. Eta hori posible da komunikazio digitalari esker. Gero hemen ere badago ezaugarri oso nabarmena, ez? Informazio kopuruarena. Online ingurunetan gertatzen da informazio kopurua asko azten dela, ez? Izugarri. Uholde gisa, pertsibitu dezakegu, ez? Orduan, azken finean, mugarik gabe ibiltzearen arrisku hori kontuan hartu behar dugu, ezaugarritzat baloratu behar dugu, benetan gero komunikazio digital hori eraginkorra izan ahal izateko. Mugagabekoa izan daiteke, baina guk, era kontrolatu batean mugitu dezakegu edo surfeatu dezakegu, ezta? Eta azkenengo ezaugarria izango litzake interaktibitatea. Eta ez dut nahi nahastea interakzioarekin. Ze interakzioan, pertsonei ematen diegu benetako garrantzia edo protagonismoa, eta interaktibitatean joaten gara gehiago edukira, bai? Orduan, komunikazio digitalean interaktibitatea bermatzea izango litzake, pertsonei edo erabiltzaileei, ikaslei kasu honetan, ematea aukera informazioa manejatzeko, kontrolatzeko, bai? Eta horrekin elkarrera egiteko. Orduan, beraiek izatea aukera, informazio kopuru handitzeko edo txikitzeko, edo sakontzeko, edo beste modu batean ikusteko, azkenean elkarre eragin hori informazioarekin bihurtzen da, komunikazioa eraginkor bihurtzeko aukera ematen duzu. Orduan, pertsonetan zentratutako bi ezaugarri, interakzioa eta kolaborazioa, eta edukietan edo informazioen zentratutako beste bi, informazio kopurua eta interaktibitatea. Orduan, hori guztiak ematen digu, ideia bat, komunikazio digitala zer dan ulertzeko. Rakel?
Zure txanda. Rakel eta Maia, lasai egon oraindik, 11 minutu dauzkazue zuen alde, eta lasai planteatu zuen esperientzia. Ezagutzen zaitugu, eta badakigu, mosteko erraztasuna daukazula, Josi. Vale, bueno, orain gure asmoa da, teorikoki ekarri dugun guzti hori, maila teorikoan kokatu ditugun ezaugarri guzti horiek, praktikara eramatea. Eta horretarako, bion artean emandako webinar bat ekarri dugu. Hori izan zen gure esperientzia, eta gure ustez erakusten duena, orain maila teorikoan azaldu duguna. 2020ko abenduan egin genuen, Amaia eta bion artean, hezkuntza eta konpetentzia digitalari buruzko mintegi bat. Online mintegi bat, webinar bat. Antolatzailea Udako Euskal Unibertsitatea izan zen, UEU izan zen, eta zuzenduta zegoen, eta arnaz hartuko dut izena osorik esateko, derrigorrezko bigarren hezkuntzako eta batxilergoko lanbide heziketako eta hizkuntzen irakaskuntzako irakasleen prestakuntza unibertsitate masterreko ikasleak. Ikasle horiei zuzenduta. Hartu arnaza, mekatzen. Masterrei jartzen zaizkien izenak aztertzeko modukoak dira. Ikasle horiei zuzenduta egon zen, berez hasierako plangintzan ordubeteko saioa izan beharko litzateke, baina pixkatxo bat gehiago luzatu ginen, gero ikasleen parte hartzea eta jarrera primera bikaina izan zalako, eta guztita ez dakit orduta erdi edo egon ginen, eta erabili genuen plataforma izan zen Big Blue Button. Eta guztira, master, izenburu luze hori duen master horretako, 100 ikasle baino gehiago egon ziren konektatuta. Esan bezala, saioaren asmoa, saioaren helburua izan zen, hezkuntzan teknologiaren erabilera indartzea. Irakasle izango diren horiei, erakustea gure egunerokotasunean teknologia erabili dezakegula, baina beti ikuspuntu pedagogiko batetik. Horretarako, lehendabizi, gaur egun konpetentzia digitalak duen garrantzia azpimarratu genuen, ikasgaietan teknologiaren erabilera sustatzeko zer bilatu behar dugun, eta da konpetentzia digital horiek garatzea, eta horretarako, irakasle rol horretan kontuan izan beharreko tepak ereduaren irizpideak zehaztu genituen. Ez bakarrik erabilera sustatu, konpetentzia digitalaren garapena bilatu, baizik eta gainera hori modu pedagogikoan egitea. Tepak ereduari esker. Saiatu ginen azalpen horiek arinak izaten, laburrak, argiak, Amaiak esan duen bezala, informazio kopurua neurtzen momentu oro. Ostean, eta gainera, ezen bakarrik txapa izan, euren parte hartzeare sustatu genuen. Nola, azalpenak eman bitartean, galdera eta erantzunen artean euren interakzioa ere bilatzen zelako. Galdera botatzen genuen, erantzunak jaso, eta horri gure azalpena gehitzen genion. Horren ostean, azaldutako horretan oinarrituta, proposamen bat, dinamika bat proposatu genuen, eta 15 minututan euren espezialitatearen arabera proposamen didaktiko baten zirriborroa prestatu behar zuten. Gure asmoa, hasiera batean zen proposamen horiek elkar banatzea, partekatzea, baina gero bai denbora mugatua zenez eta gainera ikasle asko konektatu zirenez, utzi genuen dinamika hori lan pertsonal bezala.
Bai izan zuten aukera, 15 minutu pasa ostean, proposamen hori, zirriborro hori prestatu bitartean, sortutako zalantzak mahai gainean jartzeko eta gurekin partekatzeko, eta saiatu ginen horiek ere erantzuten. Saioa amaitzeko, saio osoaren ideia nagusiak bildu genituen, ikasleek aukera izateko ideia nagusi horiek buruan gordetzeko eta horrekin gelditzeko. Islari bakoitzak, Amaiak eta bion artean egin genuen, orduan, islari bakoitzak atal baten ardura izan zuen, baina momentoro gure arteko hartu emana bermatu genuen. Esan izan bakoitzaren txapa, inolako loturari gabe, baizik eta saiatu ginen gure arteko konexio hori ere pantailaren bitartez erakustea. Gainera, ikasleak esan dugu parte hartzaile izan zirela, eta galdera erantzunez gain txat bat ere izan genuen, eta bi ginenez hitz egiten ari zana horretan zentratu zen, baina beste momentu horretan hitz egiten ez zuenak, ikaslei txatetik erantzuten saiatu ginen, bai. Orain bezala, Raquel? Hori da, orain bezala. Bai, osea, bikote de hecho bakarrik ez, bikote de acción zarete zuek, Bai. Bueno, Raquelek esan dauen gauzatxo bat nahi dut berrartu, eta da, guk printzipioz, geneukan aurre ikusten bat, etorriko dira 100 pertsona. Baina plan B bat ere geneukan, imaginatu 100 pertsona beharrean, konektatzen direla, 20 pertsona. Igual dinamika, Raquelek esan dauen dinamika hori ez, beste modu batean planteatu daiteke, talde txikiagoan, partekatu daiteke errezago, orduan, hor ere dinamikaren bertsio ezberdinak egin daitezke, aurrean dugun hartzaile kopuruaren arabera, eta orduan, hori ere dinamika eta interakzioa eta horiek ere kontuan hartzekoak dira, beste aldagai batzuk. Orduan, Amaia, jake dinamika ipatu duzuen, 3 minututan dinamika bukatzeko moduan egongo zinateke, alba duzuen. Oso, Josi, lasai. Orduan, esan dugun guztia, teoria eta adibidea edo egindako praktika hori kontuan hartuta, zeintzuk izan ziren praktika horien arrakasta puntuak edo gure ustez, ez? Gero, ikasleek beraiek esan zizkiguten batzuk, baina, guk uste dugu gero aztertuta alde batetik, interakzioa bermatzea badela puntu garrantzitsu bat, oda pertsonan arteko harremana erdigunean jartzea eta beraiei ematea aukerak galdere bidez gauzak galdetzeko, tarte batean galderak botatzeko, edo, tartetxo baten Josik lehen egin duen bezala, ABC horietako bat jarri eta beraien, hartu emana ere bermatuz, eta, orduan, interakzioa bermatzea modu baten edo bestean txatean edo danalakoan. Gero, beste ezaugarri bat, guri buntzat asko gustatzen zaiguna da, dinamikoa egitea, ez? Pixkat, erritmoa ere apurtzea. Laguntzen du 2 pertsona egotea, hau da, ahotsa pixkat aldatzea, modu batean, batek komentatzen du, estilo bat dauka, besteak beste bat, baina pixkat, interaktibidadea gure artean, ez? Gure islarien artean, eta beraiekin. Orduan, dinamismo horrek ere laguntzen duela uste dugu. Eta azkenengo gauza, eta ez da garrantzi gutxiagokoa da, gertutasuna, ez? Gu saiatzen gara, ez dakit, detailetxoak dira, baina kamerari begiratzen, ez aurkezpenari, desberdina, ez? Nizue begiratzea edo aurkezpenari begiratzea. Ezitzezko komunikazioak daukan garrantzia handia da, eta jakinda teknologia digitala dela bitartekari bakarra, hori bermatzeko ahalegin berezia egin behar dugu, ez? Orduan, pixkat konpentsazio hori ere uste dugu arrakastarako gakoa dela. Orduan, hoxe da komentatu nahi genuena. Josi, ikusten duzu, on time. Klabau. Hori. Zerbait buruz hausnartu, gu presta. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko zuei bioi, eta eskerrik asko entzule izan diren guztiei, orain txatak daukagu zabalik, nahi duzuenok, galderak, iruzkinak, gogoetak, eta bide batez,
Bibliografia ere hor daukazu, Eta Amaia, esan ere, momentu honetan galdera asko ez badaude gero zuekin kontaktuan jartzeko badakit zuek gustora erantzungo dituzuela, baina espero daigun bat, bi edo hiru azaltzea orain txatean. A ber, 5 minutu dauzkagu, 6 minutu atxedena baino lehen, jolastokira joan baino lehen, eta ia, txat bidez galderarik? Rosak eskertzen dizuei, bikoteari egindako aurkezpen interesgarria, Amaiak erantzuten du. Entzule zaretenok edo entzule egon zaretenok, Rakelek ere eskertzen digu. Nik ere oso argia azaldu dugu, Josi. Bai, hala da. Garbinek ere eskertzen du, oso interesgarria. Josunek ere, placer bat Oianek, bueno, ez dakit... Zenbat izen ezagun, Josi? Bai. Asierreke buruko lapikoa borborrean daukala dino, eta, bueno, niri bururatzen zait beste inork galderarik botatzen zuen artean, osea, ordu bete baten egin duzuen dinamika guzti hori konzentratzea, zan errezeka izango, ez da, osea, pentsatuz, ordu bat zeneukatela, izenburu luze horrekin planteatu nahi zenuten guztia, osea, ia hori, nanokonzentrazioa lortzeko. Bai, egia esan, sintetizatzeko gaitasuna martxan jartzea beti da, zaila, ez da? Eta nik uste dut kasu horretan asko laguntzen dauela besteen zapatetan jartzea, beti egiten duguna, ez? Baina online ingurunean bereziki badakigu harreta mantentzea zaila izaten dela, eta orduan, karo, pantalla baten aurrean, pertsona baten azalpena entzuteko gaitasuna, zein dan, atentzioa mantentzeko gaitasuna zein dan, pentsatu behar dugu, eta horren arabera ere erritmoak apurtu, galderak sartu, dinamikan noiz sartu pentsatu, azalpenen luzera, orduan, horiek guztiak ere garrantzitsuak dira, bai. Bale, hor Makek galdetzen du ea zerbait erabili genuen plataformaz aparte, ez? Kanpoko tresnaren bat. Pentsatu genuen, hainbat ideia izan genituen, Kahoot bat, edo, hainbat tresna zerrendatu genituen, baina gure arazoa zen ikasle kopurua, parte hartzaile kopurua, bai, hor muga bat genuen. Orduan erabaki genuen, Amaiak esan duen bezala, ezkemen daukat katua, nahi duela parte hartu baita, hori ere komunikazioaren parte da. Katu ere partaide, ez da partaide da. Zaiatzen ari nahi eskentzen eta zituzten. Barkatu, Orduan, plan B horretan, zegoen aukera hori, adibidez Kahoot bat erabiltzea, gutxi konektatzen baziren, baina, izena eman zuten ikasletik gora, eta ondorioz dena plataforma beretik egin genuen, ze bestela mugak genituen, eta ezin ginen ibili ere, kanpoko tresna batera jo, berriro bueltatu plataformara, danak kudeatzea hain denbora laburra izan da, zaila da. Josi. Nik, aprobetxatuta, euskagula pare bat minutu, nik animatu nahi dut jendia hurrengo modelmutetan komunikazioak aurkeztera. Askotan, igual, gaude, berdintxuak edo, eta egia da, gu pozik, eta ekartze ditugu esperientziak, baina danok, eskola askok dituzue modelak, eta bizi izan dugun egoerak, ekarri du, denok modu batean edo bestean, holako plataforma bat erabiltzea. Eta ziur nago, denok daukagula ekarpen bat egiteko. Orduan, datorren ikasturtera begira, datorren modelmutean, modelmute 22 izango da, animatu, komunikazio bat egitera, zuen esperientziak, eta xumeak direla pentsatu harren, ziur batentzat oso erabilgarriak diela.
Bai, eskertzen dizut, suposatzen dut Juanek eta Jabik ere konpartituko dutela hori, zeren implikatzen zarenean nik uste dut doble edo triplea ikasten duzula, ezta? Gauza batetan, parte hartzen duzunean. Rakelek esaten du formalenak izan garela, Juan, moderatzaile hona izan dugulako, baino formalak izan zaretelako. Jabirekin eukidut olan pixka bat gomak sartzeko premia, baina, Jabi, orain baduzu denbora, hori prorroga honetan koltsoia daukagu zerbait gehiago esateko. Juan, aurrera, Jabi, nahi duzunean. Ez kezkatu. Oso ondo egin duzu zure lana, nahiz eta pizka bat tirano izan, baina holan lortu dugu denboran amaitzea, ez beste gelan bezala. Eta bai, azpimarratzea Maiak esan duena oso garrantzitsua da jendea animatzea, eta askoz gehiago ikasi egiten da gauza bat azaltzen dugunean, gure esperientzia zabaldu egiten dugunean, asko ikasi egiten da. Bai zure agotza entzuten, baita gainerakoen iritziak entzuten eta komentarioak, eta oso aberasgarria da prozesu hori, eta beraz nik ere animatzea horreta noski. Eta horretaz aparte, nire beste islarien komunikazioak oso interesgarriak iruditu zaizkit, bai Juana, baita Amaia eta Rakelena, eta adibidez, igual galdetuko nioki, Juani, ze beste modutan erabiltzen duten Moodle kudeaketan, ze azken finean lehenengo, burura etortzen zaigun lehenengo gauza da Moodle erabiltzea ikasgelan, baina kudeaketan, ikastetxearen kudeaketan, nik uste dut oso paper garrantzitsua duela, eta Juanek esplikatu duen proiektua interesgarria iruditu zait, eta susmo hori daukat, beste gauza batzutarako kudeaketan ere Moodle erabiltzen dutela bere ikastetxean. Bueno, berez Moodle da hezkuntza antolatzeko sistema, ez? Baina eta kudeaketa orokorra egiteko beste herramienta batzu daude. Erabiltzen dugu adibidez espazio komunen antolaketarako, badago MBRS deitzen den modulo bat Moodleekin integratzen dena, eta horrela gelak erreserbatzeko, adibidez gaur gela hau erreserbatzeko, erabili dut. Olako gauzetarako, baina beste kudeaketa orokorrerako beste tresna batzuk dauzkagu. Noizean behin kasu honetan beharra sortu zenean zer erabil dezakegu? Moodle, eta ondo funtzionatu du. Eskerrik asko, Juan. Gure Garbine? Bai, listo, ez? Hombre, Garbine. Zu bai, lista. Bueno, egunon guztioi. Mila esker, izan da izugarria, eta, horlako gauzak entzun da, zierrak errandu bezala, orain burua, murmuina, hor dute lanean, jotake. Orduan, galderatxo bat edo ez dakit, aipamen bat, azken garaia honetan, gauza asko entzuten ari naiz, koirakaskuntzari buruz, ez dakit, lomloekin eta horren inguruko, ez dakit, hainbat, eztabaidetan edo, elkarrizketan egon naiz, eta ez dakit, horren, ez dakit, pixkot gexio, ez dakit, azalpen gexio eman aldi guzue nola izan den zuen esperientzia horren inguruan. Ni olako gauzak egin ditut eta egin dudanean, ni visual thinkingen mundu honetan, ni normalean nire gauzak edo nire tailerrak garatzen ditut, eta beti izaten dut norbait teknologian aditua eta bien artean eramaten dugu, eta horrela, lana askoz arintzen da eta gauzak askoz hobeto ateratzen dira, baina ez dakit zuen kasuan ez da horrela izan. Nola ikusten duzue hau, ez dakit, hemendik aurrera zer egin behar dugu, eta mundu honetan, online munduan beti komentatzen dugu edo beti erraten dugu oso zaila dela, batzutan hori, eta zenbat ikasle ditugun, lan talde horiek dinamizatzea eta horrela matia, orduan. Ez dakit, horren inguruan baduzu zerbait aipatzeko edo komentatzeko, Amaia, eta... Eskerrik asko. Ez dakit edo, besteak, venga. Bai, oso galdera interesgarria Garbine.
Guk adibidez, Mondragon Unibertsitatean kodozentzia, ez da martxan jartzen dugula da, osea, diseinuetatik hasita ja egiteko modu bat, ez? Orduan, aurrez aurrekoen kasuan, ikuspuntua beratxa, osea, bai, baina nik esango nuke online ingurunetan beharrezko gauza badala. Osea, alde batetik zuk esan dozuna, osea, denboraren kudeaketa da erronka handi bat, gainera esan dut aurrez aurre baldin baditugu, esango dut ratio bat, esatearren, 30 ikasle, gure kasuan gutxi direla, baina 30 ikasle sekulako lana da horren jarraipena egitea, ez? Orduan, claro, kodozentzia uztartzen badugu edo, errotzen badugu praktiketan, alde batetik denboraren kudeaketa hobeto eramaten da, beste alde batetik ikasleen jarraipena egiteko errezagoa da, esan dut, talde txikiagotan tutoretza lanak edo rolak banatu daitezke, eta gero, noski, betikoa, askoz aberatsagoa da bi pertsona aritzea, ez? Are gehiagoz, disiplinarteko proposamenak egiten badie, eta online ingurunetan bai. Eta hor sartzen bada, beste perfil bat, alor teknikoagoa ero bermatzen dauena, are gehiago, ez? Orduan, nik uste dut, elitzakeela izan beharko proposamen berri bat edo norabide bat, baizik eta praktikarako berezko jardun bat. Es que quería dar paso a Make, que nos ha levantado la mano, pero no sé, no puedo... Javi, tú a ver, orain bai, Make. Bai. Barkatu nire ez jakituria. Bai. Nik eskertu nahi nintzen guztioi egindako ekarpenak, ni aurten sabatikoan egonda ere oso ekarpen hurbilak izan dira gure eguneroko lanetarako, ez? Alde batetik, nola erabili Moodle gure behar horiek arintzeko, oso idea interesgarria Jonek aurkeztu duena, Javik aurkeztu duen ikerketa ere oso esanguratsua, ze hori da pilpilian dagoen gaia, ez? Plataformak, bai ez, hobeak ez, eta oso garbia ondorioa. Plataformetatik haratago, beste irizpide batzuk behar ditugu kontuan hartu, zerbait proposatzerakoan eta zerbait hurbiltzerako. Baile, eskerrik asko dan hori, antolatzen egon zareten hori, hitz egin duzuen hori, entzul izan zareten hori, nos vamos a la otra sesión. Eskerrik asko. Eta urrengo bat arte, urrengo Moodle arte, edo lehenago alba da. Musu handi bat. Musu handi bana.